John didn't pick New York City randomly. He realized that if you're going to make a big difference, you gotta start off in a big place. You cannot beat the system by coming head on. You gotta work from the inside. Bueno, jaso nuen enkargoa, este bengandik jaso nuen enkargoa, José Antonio Iburuz dokumentala daiteko New Yorken finkatuta zena. Hasieran ez nekien zelan bideratu, ez? Ze, claro, dokumental bat egitea, nik normalen fikziozko pelikulak egiten ditut, eta dokumentalak egitea eta gainera José Antonio Iburuzko historio bat kontatzea non zelan bizizan zuen bere bizipenakan New York egon zenean, ba, pizkat zaila zen, ez? Eta nik, bueno, esan zidaten, ez dakit, askatasun guztiz egitea nahi nuena, eta handik, eta, bueno, nik askatasun hori bizkat heldu nion eta egin zan nuena zen, bueno, José Antonio Aguirre buruzko historio bat ez daite ingo, baina nahi nuena zen bere espiritu edo, berak zetaz zelakoa zen zere bere bizitza pizkat izladatu, ez? Bueno, dokumentala berez fake bat da, ez? Fake dokumentala ditzen da. Dokumentalean pertsonaia bera, John, ez da berez existitzen, baina berak egin dituen hainbat gauza, eta aipatzen ditugunak, bai erraldoien historia, bai hotelen bosgarren solairua, bai, ez dizu goratzen hori indikan, baina beste hainbat gauza, egia dira eta hortik atera egin ditugu gauzak gero Johnen figura antzaltzeko eta pizkat izlatzeko ideia hori nola berak zinoak pizkat horrelako erreperkusio bat izan zutela besteengan, ez? Eta orduan akzio real batzuk erabili izan ditugu Johnen bizitza pizkat azaltzeko. Miguel Aguaren Gabelako aterbeak antera eretzen dugu, zeren guretzat oso garrantzitsua zen berak kontatzen zuen historioa, ez? Miguel Aguak Bertolt Brechtzen olerki bat irakurri zuen orain dela pilo bat, Bertolt Brecht 1923 urtean idatzi zuen olerki honek, eta han bertan esplikatzen zuen nola norbaitek azaldu zion nola bazegoen pertsona bat New Yorken, bosgarren kalean, bizi tokirik ez zeukan entzat, bizi toki bat bilatzen zizuena, ez? Tarduan, olerki horrek Bertoltek idatzi egin zuen, Miguel Aguak olerkia irakurri eta uste zuen historia hori kontatu behar zela, eta horregatik Gabelako aterbea idatzi zuen, eta gero 1980 eta bigarren urtean, ez lago, eta maikoa garren urtean barkatu, Fermin Muguruzak Gabelako aterbearen abesti hartu zuen eta beste abesti bat egin zuen Laboaren omenaldi bat egin zutenean, ez? Orduan, gutxi gora bera, han kostatzen den historioa, Bertoltek kontatzen zuen historioa, gero Mikel Laboa hartuta eta gero Ferminek hartu egin zuena, da gutxi gora bera gure dokumentalari txikitun duenari buruz, ez? Nola ideia bat dago, norbaitek ideia bat kontatzen duen, eta besteen akzioak zelan eragin egiten dezakeen besteen gan, ez? Horrek gutxi gora bera hori zen ideia. Kontatu didate Nueva Yorke, kontatu didate Nueva Yorke, kontatu didate Nueva Yorke, Broadway eta 26 karrikaren kantoian. Negu gorrian, gizon batek gauero, jendeari otoio eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat.